Nafarroak alduen guztia egingo du lan eskaintza publikoari buruzko gorenaren erabakia zuzentzeko. Sindikatuek larun batean Altsasuko gazteen alde egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. Poliziei soldata igotzen dieten bitartean gainontzeko langile publikoei huskeria ematea kritikatu du LAB sindikatuak. Berezko hizkuntza duten erkidegoak Nafarroan elkartu dira hizkuntza politika koordinatzeko. Auzoetako jaietan eta aisialdi guneetan ere eraso sexistak prebenitzeko informazio guneak jarriko dituzte. Fasisten elkarretaratze bat ekiditeagatik 30 hilabetera arteko espetxe zigorra ezarri diete 3 herritarrei. Latxa ardiaren esnearen prozesua gogoraipatu dute. Maiatzaren 6 minbiziari aurre egiteko ikerketaren aldeko 5. martxa solidarioa egingo da Iruñan. Hezkuntza kontuekin hasiko dugu asteazken honetako albistegia. FABNaren elegite bati jarraikiz euskarazko 108 irakasleen lanpostu bertan behera utzi zituen Nafarroako auzitegiak. Gorenak ez du laukoaren elegitea onartu, baina Nafarroako gobernuak jakinarazi du lan eskaintza publikoaren kontrako epaia lehenbailen zuzentzeko ahaleginak eginen dituela. Hezkuntza kontseilari Maria Solanak agerraldia egin du Nafarroako legebiltzarreko hezkuntza batzordean Espainiako auzitegi gorenaren erabakia azalpenak emateko. Gobernuak kasazio elegitea aurkeztu zuen 2016ko lan eskaintza publikoaren baliogabetze judizialaren aurka, baina auzitegi gorenak ez du elegitea aintzat hartu. Solanaren esanetan, Nafarroako gobernua lanean ari da jada epai horren eragina deusestatzeko eta alde neurrian ebazpena bera baliogabetzeko. Lehenik eta behin posturik gabe gelditu diren 108 irakasleekin batzartu dira egoera azaltzeko eta euren eskaerak jasotzeko. Bertzalde hezkuntza departamentuak eskaera aurkeztu du auzitegi gorenean epaiek auto osagarri bat egin dezaten gobernuak planteatutako baina jatorrizko epaian aipatzen ez diren 3 argudiori erreferentzia eginez. Azkenik epaia baliogabetzeko eskatu du gobernuak gorenak oinarri juridiko gisa hartu baitzen Euskara Administrazioan arautzen duen foru dekretua. Izan ere, Euskararen dekretua 2016ko lan eskaintza publikoa baino geroago jarri zen indarrean. Horrek guztiak aurrera egiten ez badu, Espainiako auzitegi konstituzionalera jotzeko aukera aztertzen ari da Nafarroako gobernua. ELA, LAB, STEILAS, CGT, SK, IRU eta N sindikatuek larunbatean Altsasuko gazteen alde egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. Nafarroako lurralde auzitegiaren aurrean egin dute elkarretaratzea sindikatuek eta Altsasuko gazteen auzia auzitegi horretara itzultzea eskatzeko idazki bat aurkeztu dute erregistroan. 7 sindikatuen izenean Mitxel Akuntza Nafarroako elako koordinatzaileak salatu du Iruñeko epaitegian daudela gogorarazteko gertakari hauek falta delitu gisa epaitu beharko lituzketela hemen eta ez Madrilgo auzitegi nazionalean. Nafarroako lurralde auzitegiak ere hori adierazi zuela gogorarazi du Iratxe Alvarez ESKko bozeramaileak. Izan ere, iaz auzitegi horrek esan zuen ez zegoela terrorismo delitua leporatzeko zantzurik eta hortaz auzia Nafarroan epaitu beharko litzatekela. Bestalde prozesu oso hasieratik zentzugabekeria izan dela salatu dute sindikatuek eskatzen dituzten zigorrak neurriz kanpokoak direlako eta auzipetuetako gazteetako 3 16 hilabete daramatzatelako espetxeraturik. Hori dela eta langilei dei egin diete helduden larunbateko manifestazioarekin bat egitera. Era berean datozen asteetan epaiketaren testuinguruan egingo dituzten mobilizazioetan parte hartzeko eskatu du. Elkarretaratzean bildu diren 7 sindikatuek eta Komisiones Obreraseko bat kaleratu zuten iragan ostiralean aferaren inguruan duten kezka erakusteko. 2 ideia nagusia azpimarratu zituzten, batetik auzipetuetako gazten errugabetasun presuntzioa eta bidezko epaiketa izateko eskubidea aldarrikatu zuten. Bestetik, eskatu zuten terrorismo delituaren kalifikazioa kentzeko eta espetxean jarraitzen dutenen aurkako badaezpadako neurriak bertan behera uzteko. Eta sindikatuekin jarraituz, kasu honetan LAB sindikatuarekin jarraituz, polizi soldata igotzen dieten bitartean,
gainontzeko langile publikoei huskeria emateak kritikatu du. Alderdi Popularraren gobernu honek poliziarekin eta Guardia Zibilarekin sinatu duen itunean jasotzen den soldata igoera salatu du LAB sindikatuak. Poliziari dagokionez 7.854 euro urtekoa da, hots 571 euro hilabeteko, eta Guardia Zibilari dagokionez 10.080 eurokoa da urteko, hau da 720 euro hilabeteko. Sindikatu abertzaleak kritikatu du gobernuak irakasleen, sanitarioen, suhiltzaien eta abarren soldata eskakizun zuzenak, baino nahiago duela estatuaren segurtasun kidegoak zaintzea. Berezko hizkuntza duten erkidegoak Nafarroan elkartu dira hizkuntza politikak koordinatzeko. Berezko hizkuntza duten 6 erkidegoetako ordezkariak batzartu dira Iruñan. Lankidetza hitzarmen orokorreko protokoloa sinatu dute 6 horiek: Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa, Katalunia, Galizia, Balear-Irlak eta Valentzia. Protokolo horren eraketak xede zenbait ditu. Besteak beste hizkuntza gutxituen aferaren inguruan herrialde bakoitzak izan dituen esperientziak trukatzea. Jarraipen batzordean 3 gairekin aritu dira bereziki. Alde batetik Europako hizkuntza gutxituen karta zitz egin dute. Zehazki, azken urtean erkidego bakoitzak ebaluazio txostena egin dute karta hori zeinean betetzen ote den edo ez. Espainiak osatu du txosten bakarra erkidegoetako borradore horiekin eta Europaren erantzuna irailean iristea espero dute. Europako Kontseiluko kideekin 2019an elkartzea ere aurreikusi dute erkidegoetako ordezkariek. Funtzio publikoan langile izateko beharrezkoak izanen lirateken baldintzez ere hitz egin dute. Alegia, hizkuntzen jakintza zein heinean den ezinbestekoa. Euskal Bideko zuzendari Mikel Arregi ikuste du ezinbestekoa dela hizkuntza baten eskaria izatea funtzio publikoko langile izateko. Modu horretan bakarrik ziurtatzen aldelako herritarrari arreta nahi duen hizkuntzan ematea. Azkenik, hizkuntza gutxituetan lan egiten duten irakaslei formazioa eskaintzeko proposamena ere egin dute, baina horrek inbertsio nahikorik izan dezan, gaia hizkuntza aniztasuna sustatzeko batzordeari igorri diote. 2018rako lan plana egituratu dute eta heldu den hitzordua jarraipen batzordean Valentzian izanen du. Aurrera jarraituko dugu albisteekin, auzoetako jaietan eta aisialdi gunetan eraso sexista prebenitzeko guneak edo informazio guneak jarriko dituzte. Eraso sexistarik gabeko Iruña estrategiaren barruan beste pauso bat gehiago emanen du udalak. Sanferminetan eta Aldapako jaietan jartzen den informazio gunea auzoetako festetara eta aisialdi gunetara ere eramanen dituzte. Eraso sexisten inguruan herritarrak sentsibilizatzea bilatuko du eta prebentzioan eginen du lan berezia. Hala, eraso sexistarik gertatuko balitz, herritarrek nola erantzun beharko lioketen eta zer nolako jarrera hartu beharko litzatekeen ere jakinen lukete. Eraso sexistak prebenitzeko informazioa helaraziko dute informazio gune horiek eta erasorik pairatzekotan zer nolako baliabideak dauden ere jakinaraziko dute. Arreta non eskatu eta jasotzeko aukera dagoen eta erasoa pairatu duten profesionalen laguntza une oro izateko aukera badutela ere jakinaraziko zaie. Herritar guztiei zabalik izanen da informazio gune hori, baina bereziki 14 eta 30 urte arteko gaztei bideratuko zaie zerbitzua. 28.000 euro bideratu ditu Iruñako udalak zerbitzu hori martxan jartzeko. Apirilaren 30 arte izanen dute aukera informazio gune hori kudeatzeko proposamenak aurkezteko. Uztailaren 8 jarriko dute Sanferminetarako prestatu duten eraso sexisten inguruko informazio gunea eta uztailaren 14 arte izanen da zabalik. Iaz lehenbiziko aldiz Aldapako Sanfermin jaietan ere jarri zuten, baita Lezkairo auzoko jaietan ere. Aurten beste auzotara eramanen dute informazio gune hori eta aisialdi tokietan ere izanen da jarrita. Guztira 15 toki desberdinetara iritsi nahi dute, besteak beste musika jaialdietan eta unibertsitateak antolatzen duen karpara ere bideratuko dute.
Euskarak ere bere tokia izanen du. Erabiltzaileek euskaraz jaso ahal izanen dute informazioa eta arreta. Gaztelaniarekin batera auzoetako eta isialdietako informazio gunetan izanen da euskarazko zerbitzua eta Sanferminetan ingelesez eta frantsesez ere izanen da. Informazioa eta sentsibilizazioa zabaltzeaz gainera, pertsona bat espezializatua izanen da eraso sexistei aurre egiteko eta hartara hark emanen lieke arreta erasorik pairatzen duen edozein emakumeri. Horretarako informazio gune horrek txoko berezia izanen du intimoagoa. Auzoetako jaietan edo aisialdi gunetan ere, pertsona batek informazioa eta sentsibilizazioan eginen du lan bereziki eta bestea alor profesionalagoan arituko da, gerta daitekeen eraso posibleak atenditzen. Eta fasisten elkarretaratze bat ekiditeagatik, 30 hilabetera arteko espetxe zigorra ezarri diete 3 herritarrei. 3 auzipetuetako bati 30 hilabeteko zigorra ezarri diote atentatua eta manifestazio eskubidea urratzea egotzita. 24 hilabeteko zigorra jarri diete beste biei. Epaia ez da irmoa, helegitea aurkez dezakete. Pirinioetan hartzarrea sartzeko elkarretaratzea omen Hispania Berde kolektiboak 2014ko maiatzaren 12an erronkarin antolatutakoa. Baiarako gazteek baina salatu zuten MSR talde fasistarekin loturiko deialdia zela eta hartza baino bestelako helburua zuela. Hori dela kausa fasismoaren aurka erronkari tinko lelopean elkarretaratzera deitu zuten. Horren harira, 6 antifasista auzipetu zituzten eta orain jakinarazi du epaiak epaia. 3 auzipetuetako bati 30 hilabeteko zigorra ezarri dio atentatua eta manifestazio eskubidea urratzea leporatuta. Beste biei 24 hilabeteko zigorra, beste 3 gazteak absolbituak izan dira. Behin-behinekoa da epaia eta beraz aurreatik esan ez bezala helegitea aurkez diezaiokete. Alde hemendik eta utzi bakean oihuak izan ziren nagusi erronkarin fasisten elkarretaratzearen aurrean, herritarrek protesta egin bitartean Guardia Zibilak babestu egin zituen Zaragozatik iritsitako eta Hispania Berde kolektiboko kide ziren pertsonak. Polizia muntaia izan dela salatu izan dute erronkari barreko herritarrek. Latxa ardiaren esnearen prozesua goraipatu dute. Gaztaren ekoizpenean parte hartzen duten agente guztien lana aldarrikatu dute. Nafarroako gobernuko landa garapeneko ingurumeneko eta toki administrazioko kontseilaria den Isabel Elizaldek Eusko Jaurlaritzako nekazaritza arrantza eta elikadura politikako sailburuorde Bittor Orozekin batera hartu dute parte Intiaren egoitzan egin den topaketan, Idiazabal eta erronkari gazten ekoizpenaren baliokatean esku hartzen duten agente guztien lana aldarrikatzeko, latxa ardiaren hartzainetatik hasi eta gaztaren azken ekoizletara bitarte. Ekitaldian halaber olako hauek parte hartu dute. Latxa esnea kooperatibako lehendakariak, Mariano Imazek, Idiazabal eta erronkari jatorri izendapeneko ordezkariek, Jose Maria Uztarrosek eta Lorenzo Sarrateak, urrenez urren, eta Dorrea, Larra eta Buruaga gaztantegietako kudeatzaileek Nerea Bereziartuarekin batera Lekunberriko Institutu Laktologikoko kudeatzailearekin. Jardueran zehar Dorrea, Larra eta Buruaga gaztandegietako ordezkariek latxa esnea kooperatibarekin sinatu dituzte 2017-2018 kanpainarako latxa ardiaren esne salmenta arautzen duten kontratuak, Idiazabal eta erronkari jatorri izendapenen barnean. Kontratuetan besteak beste honako hauek ezartzen dira, oinarrizko prezioa, ordaintzeko modua, esnearen kalitatea alaginak hartzea, entregatu beharreko kopurua, kanpainaren iraupena eta bi aldeen erantzunkizunak. Sinaduraren bidez adierazi dute gazta horien ekoizpen prozesuan hasieratik amaierara arte esku hartzen duten agente guztiak nabarmendu eta horiei garrantzia eman nahi zaiela ahalegin bakoitzaren atzean zer dagoen ezagutzera eman eta hori koordinatzeak duen garrantzia azpimarratzearren. Elizalde kontseilariak naiz oroz sailburu ordeak, bi administrazioek sektoreari eta jarduerari ematen dioten babes azpimarratu dute. Latxa esnea ardi esnearen ekoizleen taldea Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroako latxa ardien hartzainen 35 ustiapenek osatzen dute eta produkzioa latxa ardi esnearen 800.000 litrora iristen da. Eta asteazken honetako albisteekin bukatzen
bukatzeko maiatzaren 6an minbiziari aurre egiteko ikerketaren alde 5. martxa solidarioa egingo dute Iruñan. Minbiziaren aurkako Espainiako elkartearen Nafarroako ordezkaritzaren martxa solidarioak Iruñeko kaleak beteko ditu berriz 2018an maiatzaren lehenengo igandean, hau da maiatzaren 6an. 5 kilometrokoa izango da Iruñeko ziudadelan hasiko dena eta Gazteluko plazan izango duena helmuga. Asmoa da martxa solidario herrikoi eta ireki bat egitea. Edizio berria atzo aurkeztu zuten Iruñeko alkate Joseba Sironek eta Nafarroako elkarteko presidente Francisco Arasanzek. Hitzordu honen bitartez eskuratzen diren baliabideak minbiziari buruzko ikerketara bideratzen dira osorik, ikerketak gakoa baita gaixotasun horri aurre egiteko. Elkarteko datuen arabera 200 minbizi mota baino gehiago daude eta horietako bakoitzak oso bilakaera diferentea dauka gaixoetako bakoitzean. Hortaz, horieri aurre egiteko irtenbideek ere askotarikoak izan behar dute. Korrikalariek edota korrika egitera atera ez, baina dorsal bat erosita lagundu nahi duten kolektibo zen pertsona solidarioek gaurtik aurrera eman dezakete izena 5. martxan kirolariei eskenetako El Corte Ingleseko solairuan formulario bat betetan. Izen emateko epea martxaren aurreko egunean itxiko da maiatzaren 8ean. Izen emateko 6 euro ordaindu beharko dira, zeinak osorik minbiziari aurre egiteko ikerketara bideratuko baitira. Izango dugu gurean eta ez gutxi. Goazen orain eguraldiaren iragapena zenen ikustera. Zeroa oso lainotxo egongo da eta zaparadak maiz botako ditu. Ipar haizea ibiliko da, temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Goizean goiz zerua oso lainotxo egongo da eta euria egingo du. Gainerako orduetan ateri egongo da eta ostarteak zabalduko dira. Goizean mendebaldeko edo ipar mendebaldeko haizea ibiliko da. Arratsaldean hegoaldera aldatuz joango da. Temperatura minimoak gutxi igo eta maksimoak nahiko edo nabarmen igoko dira. Apirilak 11 ditu gaur, asteazkena da, goazen eguna putzaizkun albisten errepaso egitera. Nafarroak alduen guztia egingo du lan eskaintza publikoari buruzko gorenaren erabakia zuzentzeko. Sindikatuek larunbatean Altsasuko gazteen alde egingo den manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. Poliziei soldata igotzen dieten bitartean gainontzeko langile publikoei huskeria ematea kritikatu du LAB sindikatuak. Berezko hizkuntza duten erkidegoak Nafarroan elkartu dira hizkuntza politika koordinatzeko. Auzoetako jaietan eta aisialdi guneetan ere eraso sexistak prebenitzeko informazio guneak jarriko dituzte. Fasisten elkarretaratze bat ekiditeagatik 30 hilabetera arteko espetxe zigorra ezarri diete 3 herritarrei. Latxa ardiaren esnearen prozesua goraipatu dute. Maiatzaren 6a minbiziari aurre egiteko ikerketaren aldeko 5. martxa solidario egingo da Iruñan. Eta hausi izan da dena gaurkoz, bertzarik ez, 1000 esker zuen arrakalatik eta asteazkenean. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.